hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Bueno, aurten korrika mazortzi izango da, 2 urterik behin egiten da, eta aurten tokatzen da martxoan egingo da, martxoaren 14an hasiko da eta 24an bukatu. Hasieran Doainen eta bukaera Baionan izango da. Eta Gasteiztik 19an pasako da. Asteartea da, eta arratsaldeko 6 aldera sartuko da hirian eta gauerdian atera. Hiri guztian zehar ibiliko da, 42 kilometro ditugu aurreikusiak Gasteizen burutzeko. Aurtengo leloa, edo esloganaren da eman euskara elkarri, eta pixka nahi genuen azpimarratu horixe transmisioarena eta geure artean euskaraz aritze hori. Eskua emanaz elkarri, bideak direla gure lotura, urratsak direla gure oinarri, bagoaz korrika. Orduan laguntzeko modua ere izan daiteke ekonomikoa edo lanaren bitartez edo bestelakoa. Laguntza ekonomikoa emateko ohikoa dena kilometroa erostea, normalen elkarteek eta egiten dute edo kuadrilek eta bat, eta hori hilabete honetako 21 geroztik egin ahal izango da, eta bestela korrika laguntzaile ere badago martxan, 12 euroren truke pina eta Euskal Herriko hainbat saltokietan deskontua izateko txartela ematen da. Eta horrez gain, bestelako laguntza emateko prest dagoen jendea batzen da auzo batzordeetan. Bilera horietan erabakitzen da auzoa nola girotu korrikaren begira, auzoan ze ekimen egin daitezken korrikaren babespean edo korrika babesteko. Omenaldia aurten ikasle egingo zaie eta ez genuen omenaldi horrelako aktu instituzional eta formal bat egitea ez genuen aproposa ikusten, eta egin dena omenaldi gisa, ikasle omenaldi gisa da egun osoko egitarro bat prestatu, eta hori Usurbilen izango da urtarriaren 26an, eta egun osoko egitarroa da, goizetik kale animazioa eta barra egongo da, Baskaria, sagardotegi garaia zen hasierarekin koinziditzen dut, eta beraz kupelak egongo dira, txotx egiteko, eta horrez gain berbena eta esnebiltzaren kontzertua, eta Gasteiztik autobusak aterako dira, guztia kontzertu eta barretarako sarrera gehi autobusa 10 euroan jarri dugu. Otsailaren 8an inauterietako ostirala da, eta hor urtero egiten dugu inauteri gala, aurten korrika inauteri gala da, baina formatoa bera da eta gaia munduaren amaiera izango da, beraz. Jendeak oso ondo pasatzen du, ikasleek oso ondo pasatzen dute, eta nahi duenarentzat ireki izango da, 800tik aurrera 1000 saretoan. Otsailaren 14an eta nazio edo nazionala den zera bat da, hitzaldi batzuk emango dira didaktikaren inguruan, euskara nola ikasi eta bar, Gasteizen tokatu den gaia da 21. mendean euskara ikastea nola ikasi, eta izenburu horrenpean emango da hitzaldia Bibat museoan 7etan, otsailaren 14an. Otsailaren 20an hitzartua dugu antzerkia, bisukideak izango da antzerkia, eta hori 7etan Beñat Etxepare antzokian izango da, Iparralde Gizartetxearen antzokia. Eta 23an, eta hau ere Euskal Herri mailako ekimena da, ginkana izango dugu. Ginkana horren finala planteatzen da egitea Baionan, korrika bukatzen den egunean, baina horretik kanporaketak egingo dira, eta Arabako kanporaketa otsailaren 23an da, Murgian egingo da. Beste ekimen bat eta nahiko azpimarragarria edo berria dena, ez da korrikaren urte guztietan egiten, da euskarazko musikaren astea. Otsailaren 25etik martxoaren 3 eta hor, berez aste horretan oinarrian edo dagoena da erakusketa bat, argazki erakusketa bat, zuzeneko instanteak, hainbat argazkiek euskaraz abesten duten taldei eginiko argazkiak dira,
eta horiek egongo dira ikusgai. Eta gero pixka bat hori girotzeko edo horren aitzakiatan hainbat kontzertu daude, asteartean Barraldean Olibek joko du, ostegunean Solaris Jazz Trash Gora Tabernan, eta ostiralean Geldoradon, Anai Arrebak, Balerdi Balerdi eta Izaki Gardenak izango ditugu. Horrez gain, masterclass delako formatu hori ere izango dugu, eta hori da bere instrumentuarekin bereziki abila den norbait, hariko da azaltzen ikuslegoari zer egiten duen, nola egiten duen eta zergatik egiten duen. Eta kasu honetan, 27an, aste horretako asteazkenean, DZ ligeia izango dugu. Hemen euskaldun izatea bezalako dudarik